Pirineo Atlantikoetako departamendua sortu bezain laster duela 200 bat urte, berehala Euskal Hautetsi eta herritar batzuek biharnotik bereiztea galdetu zuten iparraldeko hiru lurraldeak biltzeko eta egitura berezia osatzeko. Orain ere ideia hau dute initzek eta Frantzian egitekoa den dezentralizazio hirugarren prozesuaz baliatu nahi dute, hemen bezala Lapurdi bihotzean. Egina dugu jadanik froga, Hautetxen kontseiluarekin, garapen kontseiluarekin, gauzak hemen ari direla mugitzen eta ahantzatzen, hautetxen partetik, baina ere soziete zibil delakoa lanian hasi baita, lurraldearen hitzarmen berezi hortan. Gauzak jadanik eksperimentatiak dira, aspaldian, eta beraz, guai, pres gira, zerbaiten ahantza azteko. Herriainitzetan bezala, hemen ere ezpeletan geroa dute gogoan, ekonomia, laborantza, xar eta gazteen ongizatea zaintzea, 20 urtez egin den gogoetaren ondotik hemen gauzapezak dio pres direla lurralde elkargo berezia sortzeko. Hor da mementua orain, gure gain hartzeko ekonomia mailan, hizkuntza, kultura mailan, mugaz bestaldeko lokarrietan eta denetan hurbilenetik egita gauzak. 2012ko urrian Euskal Hautetsiek Frantziako dezentralizazio ministroari aurkeztu zioten lurralde elkargoaren proiektua, geroztik berri handirik ez, barne ministroaren ezezkoa ezpada, iparraldeko 7 legebiltzarkidetatik 6 aldaketa instituzionalaren alde dira, Hautetsi, Baionako merkataritza ganbara eta eragile sozialekin lurralde elkargoaren aldeko koordinaketa sortu dute, eta ekainaren lehenean manifestaldia eginen dute Baionan. Baxe Nafarroan badira urteak jende hainitzek lurraldearen ezagupena galdetzen duela, oraina hobetzeko eta geroa segurtatzeko, baina hautetxien artean ez dira denak lurralde elkargo bereziaren alde. Ni etzat iduritzen departamentu bi parte egiten balima da, etzat iduritzen eta ukaindula bate guai bano eta diru zamagei ni nahi honuke departamentu guai bezala egitea, bihar noekin eta untsa haitzekira. Ez dut kusten bakarri jarrita ze ukaiten aldun gehiago. Lurralde elkargo berezia sustengatzen ez dutenek diote, ez dela aski informaziorik. Ni belduk buska doaut hartia, dira somit egun. Ukandu biltzar eta gizon eta eskolan turandiotek egin datuko diskur bat. Erranez eta behar dela hartu estatu partikulie delako horiek eta korsan bezala. Nik genuke nahi, ene partetik gure eskoleri ederrau, jardain korsa bezala. Korsa badakio denek nola den, ez du pitxik kontra erteko, hemenan, puskat, bado, difentzia puska bat, alare. Gure eskoldeo behar txiki, guai bezala, plantian. Lurralde elkargo bereziaren proiektua ez dela aski argi uste du, baigorriko auzapezak. Ni zaharrun talde baita ezpada, zenta orainokoan eta ani jende buruzagi eta hautetsi handiorik mintzatu dira eta mintzatzen dira, baina ono eta frango eta solas banuak diuzte, ez dute argunt finkatzen, zeri buruzai giren, ze diru izain den gehiago, gutiago ala izaz, gehiago azteko, ez dute argunt eta finkatzen beren eta kus moldea, eta horren erren nahi da, nizela baita ezpada, ez dut ertenal, ados nintzen ados, baina behar jakin, xuxen zer izain duen. Lurralde elkargoa zaritzea baino, hautetxiainitzek nahiago dute egun guzietako kudeaketa zarduratu, eginen den kantonamenduen bermoldaketa zaindu, edo ahalbezain ongi finkatu, Baxe Nafarroa osoa bilezaken herri elkargo berria. Frantzia, Akitania eta Pirineo Atlantikoetako agintari sozialista gehienek ez dute begionez ikusten lurralde elkargo bereziaren proiektua iparraldean, halere Euskal Herrian ezkertiar batzuek aspalditik galdetzen dute aldaketa instituzionala. Batzuk diote ez gintaizkela frantses errepublikanoak ideia hori defendiatuz. Bertzeak bezan bat, frantses errepublikanoak
gira, atxikia gira, Frantziari, baina gure euskalduntasuna nahi dugu bizi ukan eta azkarki bizi ukan. Euskal Departamendua sortuko zuela hitzeman zuen François Mitterrandek 81, baina azkenean ez zuen egin. Iparraldean eskuina zen nagusi eta horren kontra zela azpimarratzen dute beti Frantsua Maitia bezalako sozialistek. Dena den ideiak bide egin du azken urteetan PI herri egituraren inguruan orain urrats bat gehiago egin behar dela uste du. Kolektibitate hori izaiten ahal itaike departamenduaren kompetentzia guziekin eta 8 kompetentzia gehiago emaiten ahal ginuzke eta guauko kudeatzen ahal, horiek estadotik edo regionetik bildurik. Beraz, adostasun bat agertzen da hemen, uste dut etapa biziki azkarra dela hori gure historioan. Kazetariek eta hautetsiek hainitz aipatzen dute Lurralde Elkargo berezia, baina herritarrek zer diote Xuxen proiektuaz. Erantzuna ekainaren lehen egunean Lapurdiko hiriburuko karriketan. Horrasi da kartak nasten. Ametsar zaioz, bertsularia, iparraldeko xapelduna, bere ustez arazoa dugu euskararekin, kantitatez eta kalitatez. Euskararen alde ari direnek uste dute egoera aldatzen alitzatekela Lurralde Elkargo berezia sortuko balitz Ipar Euskal Herrian. Egitura berri hori Ipar Euskal Herri mailan kokatua izanen da, beraz euskara izanen du helburu nagusietariko bat, kompetentzia nagusietariko bat euskara izanen du. Beraz hori guretako sekulako aintzina pausua litzateke. Alta eskoran aldeniz eta kulturan aldeniz. Eniz bat ere alde, departamentia bi parte egitea. Berez errantaren, horin urratxak Maz Brisson eta Lazer eta gainateko, ez zatu ditzen arrunt eta inaduztela finkatiak beren kursu molde bereziak. Eta ikusten duzularik agertarazi duten beharn 2030, badituzte berek ere proiektuak biharnoaren garatzeko. Eta hor da ere froga, berek ere nahi dutela, eta beraz nolaz ez, bakotsak bere nortasunarekin, ahantzaz, zenta hurbilenetik ari delarik, dira gauzak ahantzatzen ahal. Hautetxiekin eta Garapen Kontseiluan landu den txostenean, hor aipatzen da hizkuntzari ezagupen ofizial bat emango liokela lurralde kolektibitateak. Beraz, urrats hori jadanik emana da eta adostua da. Gero beharko litzateke zehaztu, funtzionarioekiko ze formakuntza martxan ezarri, ze kanpaina egin euskararen alde. Nintzen departamentoen alde, zenta ez dut maite sobera administratu egoki, sobera instituzione izan dadin. Ni eskola naiz beste eskalduna frango bezala, uitzen zau behar dela eskuara defendiatu eta borrokatu eskolain defendiatzeko, eskualdun kultura behar dela defendiatu. Baina baditugu erroak eta ideiak alde hortaik, eta ni hasteko eniz beldur, eskualain defendiatzeko instituzionei gabe. Badakigu Doniene Garazin edo Baionan euskararen egoera ez dela berdina, beraz behar bada urratsak eman beharko ditugu emeki, baina hori denen artean erabakiko dugu, eta erabakiko dugu baldin eta lurralde kolektibitate bat baldin badugu. Horren aldeko jartzuna ekainaren lehenean entzunen da Baionako karriketan, Parisekin sokatira hasi bertzerik ez da egin.